Katea. Bai. Gaurko agerraldiaren arrazoia da, duela gutxi, konkretuki urtarrilaren 26an, San Marko Mankomunitateak 2016ko aurrekontuak onartu zituen. Eta, salatu nahi deguna da berriro ere San Marko Mankomunitateko aurrekontuak nolabait zigortu egiten ditula gure herriak eta gure herritarrak. Bai, nolabait gure herrietan eta herritarrak egiten duten esfortzua hondakinak birziklatzeko ahalegin hori nolabait zigortu egiten dela. Eta ez dugu bakarrik esaten, hori justiziak ere esaten du, arrazoia eman baitigu gai honetan. 2014ko San Markoko aurrekontuak errekurritu egin zian eta rekurtso hori onartu eta zerbitzuaren araberako ordainketa egitearen alde egin zuten epaitegiek. Bai, 2015ko aurrekontua ere rekurritua dago, baina honen erantzuna ez daukagu. Eta 2016ko onartu berri den aurrekontua rekurritzeko asmoa ere, noski, badegu. Bai, guzti honen ondorioz, hondakina ondo kudeatzeak, birziklapenaren lan egiteak, onurak izan ditu, ez bakarrik gure herrietan, birziklatzen alde eta bilketa sistema eraginkorren alde egin duten herrietan, ingurumenarekiko onurak eta herritarren poltsikorako onurak ere bai. Denis Itsasok beak, San Markoko Mankomunitateko lehendakari zenean, esan zuen, gai honen inguruan, epaitegiek erabakiko zutela nork zuen arrazoia. Epaitegiek erabaki dute esan bezala, eta arrazoia eman digute, nolabait, zerbitzuaren araberako ordainketaren alde egin genuen udaloi. Hala eta guztiz ere, egun San Markoseko agintariek, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, mankomunitatean gehiengoa dute, eta hori baliatuz, entzungor egiten nahi dira justiziak emandako epaionia. Iritze zaigu jarrera arduragabe horrek, besteak beste hemen gauden alkateak ordezkatzen ditugun Hernani Oiartzun eta Usurbilgo herritarrak nabarmen kaltetzen dituela. Bai, aurten, 3 herri horiek guk ordaindu behar deguna ez ezik, beste herrien gastua ere ordaindu beharko dugu. Eta horrek 177.000 euroko gainkostua suposatzen dugu. Hala ere, epai hau ez aplikatzeak San Marko komunitateko herri guztiak kaltetzen ditu. Batetik, birziklatzeko ahalegin handiena egiten duten herritarrak kaltetzen ditu, baina baita orain arte zegokiena ordaindu ez duten herriak ere. Zenbat eta gehiago luzatu sententziaren aplikazioa, handiagoa izango delako denon artean ordaindu beharreko zorra hori. Eta horrek, mankomunitateko beste herriak eta herritarrak ere kaltetzen ditu. Horien artean besteak beste Donosti, Renteria edo Lasarte horiako herritarrak. Beraz, egoera hau konpondu eta ahalik eta azkarren sententzia aplikatzen hasteko eskatu nahi dugu gaur. San Marko komunitatea osatzen dugun herri guztiontzat onuragarriagoa izango delako. Aldi berean, salatu nahi dugu, birziklatzeko ahaleginak egiten dituzten herritarrak saritu beharrean, GHK ere zigortu egiten dituela. Eta horren adibide garbia da onartu berri dituen tarifak. GHK Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, errauskailua eraikitzearen itxutasuna oinarri, eraikitako zorra estaltzeko tasak igo egin ditu. Eta errefusaren tarifa ez ezik, organikoarena ere
igo egin du. Eta proportzio diferentean gainera. GHK-ko estatutuek gaikako bilketa saritzen dutela diote. Estatutotan hori dago jasota. Baina erabaki honek kontra egiten du. Gutxiago sortu eta gehien birziklatzen dutenak zigortzen ditu. Gure galdera argia da. Zer dela eta zigortzen dituzte gutxien sortzen eta gehien birziklatzen dituzten herritarrak? Zergatik igo dituzue organikoaren tarifa? Beste behin ere, errauskailuaren dizdirak itxututa. Birziklatzearen, ingurugiroaren, osasunaren, herritarren ongizatearen aurkako erabakia hartu dutenaren adierazgarri da, gure ustez GHK-ak egin duen tarifen igoera hori. Gure lehentasuna, alkateagaren heinean, gure udalerrietako herritarren interesak defendatzea da. Gipuzkoako agintean daudenei ere, dei egiten diegu, Gipuzkoarron interesak babestera. Eta hori da pixka bat, gaurko agerraldian adierazi eta salatu genuen.